Ikasturtero bezala, hauxe duzu zeure eskola lagun onena. BBK-ko aurtengo agenda, OHO-ko goizikloko ikasleentzat. Agenda era egarri eta atsegin hau zure eskolan emango dizute, doainik, erabiltzazu. Bilbao Bizkaia Kutxa, beti zurekin. Kaixo, hemen atzean ikusten duzuen plato hau, laizper erabat aldatua, aurpegi bitxiz eta jente ezagunez betea izango dugu zuentzat. Bertan, zuzenean eta hilero, elkarrizketa erakargarriak, umorea, eskuekin denbora gutxitan zer egin dezakezuen ikusiko duzue eta noski, beti bezala, musika. Beraz, bakizue, bulebarra hilero ireki egongo da, bertan ikusiko gara. Ay, café fortaleza, cómo me gustas. Ay, café fortaleza, cómo me gustas. Ay, café fortaleza, cómo me gustas. Oye, ese sabor que perdura, oye, cómo me gusta. Café fortaleza, su sabor perdura. Los coches te llevan, los conduces, te transportan, pero un Clio, además, se vive. Nuevo Clio Symbol con radiocassette con frontal extraíble, vívelo desde 1.150.000 pesetas. Ven a por el tuyo a Renault Euskadi.